Azkeneko urte hauetan sekula baino lege gehiago egin dira babesteko, baino gero eta baserri gehiago galtzen ari dira. Eta momentu honetan pila bat dago momentu kritikoan. Pila bat dago zerbait egiten ez baldin bada eta zerbait gizarteak pentsatzen ez badu zerbait, urte gutxitan baliodun baserri ikeragarri galdu egingo dira. Bueno, arratsalde on danoi. Ahaleginduko naiz erresumen bat egitea baserriaren arkitekturaren historia Gipuzkoan. Eta ahaleginduko naiz adibide moduan da hemen Azpeiti edo inguruko baserriak dauzkatenean jartzeko, pixkat zuentzako hurbilago izateko. Hasi aurretik nahiko nuke baserriaren definizioa jartzea. Definizioa arkitektura aldetik. Gauza erreza ematen du, baina ez da hain erreza. Beste gauza asko moduan, barrura sartzen zenean, itxura batean denok dakigu zer dan baserria, nik galdetu ezkero, zer da baserria? Bai, badakit. Baina ez da erreza, limite eta heltzen zeranean ez da erreza jakitea zer dan baserria. Baserria hitza bea oso berria da, oso berria. Romantizismo garaikiken onera datorren hitza da. Edo zer dokumento historikoetan begiratzen baduzute, deitzen zaio kasai kaseria deitzen zen. Horrek esan nahi du etxea zala baserria. Ez baserria, etxea. Gipuzkoko etxea da baserria. Gure abizenak eta denak horti datozte. Gipuzkoko etxea, eta orduan etxe horren mugak jakitea zer dan da zer ez dan, ez da hain erreza. Baina gero, pixkat aurrera joategeanean ikusiko duzute beharrezkoa dela definizio bat edukitzea arkitekturan. Eta ni jarri nuen definizioa da, izan behar du nola nahi ez etxe bizitza, jendeak bizi egin behar du, isolatua izan behar du, ezin du egon beste etxeekin kontra eta ondoan, bere terrenoetan sartutakoa izan behar du, kasai kaseria deitzen danean kasa izatea etxea eta kaseria deitzen zitzaion bere terrenoi eta kanpoan zeuskaten terrenoi ere bai, ingurukoak eta geokanpoan ere basoak eta abar hori denak kaseria deitzen zen. Orduan, egon behar du bere terrenoetan barruan. Baina arkitektura aldetikan definizio hortan garrantzitsua handiena daukena da, volumen batean integratuta egon behar dabe, bai etxe bizitza eta bai nekazaritza eta abeltzaintzako behar diran gauza guztiak volumen batean sartuta. Hori da, baserriaren berezitasuna hori da arkitektura aldetikan. Beste inun gertatzen ez da moduan. Gizonak, abereak eta bere laneko nekazaritzako gauza guztiak etxearen barruan egoten dira, volumen batean. Bueno, egingotan resumena, aldi historiko desberdinetan daukat banatuta, hobeto ulertzeko, eta 8 alditan banatzen dut. Gotikotik hasi eta 13. mendetik hasten da, gutxi gorabehera lehenengo dokumentazio historikoa, eta bukatzen dut Espainiako Gerra Zibilean. Lehenengo aldia, gotiko lehenengoa, 13 eta 14 mendeetakoa jartzen dut. Garai hauetako dokumentuak dauzkagu bakarriken, dokumentu historikoak. Gaurko egunean ez daukagu baserririk garai hortakoa deniken esan ditekeniken. Bakarriken dokumentu historikoa dauzkagu. Eta lehenengo dokumentu historikoetan agertzen diana dira hiribilduak sortzen dian Karta Puebla deitzen dian dokumentoak. Lehenengo hiria Gipuzkoan Nafarroako erregeak Donostia sortu zuen, 13. mende bukaeran,
eta beste guztiak, 25 dira Gipuzkoan, 1000 bezala deitzen direnak, beste horiedanak errege desberdinak, Kastillako errege desberdinak joan ziren sortzen. Azpeitien kaso konkretoan, Karta Puebla deitzen da, Karta Puebla de Garmendia deitzen da. Eta Fernando IV egin zuen 1310an egin zuen. Azkoitiko kasuan bezala, Garmendian nahi zuten egin, baina azkenean Soreazun egin zen, Azkoitin ere berdin gertazan lehenengo egin zen San Martinen, eta gero behera jetzi zen ibaiaren ondoa. Orduan, Karta Puebla hauek daukaten interesgarriena niretzako da, bere testoetan agertzen dira beti orube batzuk agertzen dira. Orube horiek zean, bertan zeuden orubeak ja, hiria sortu aurretiken zeuden orubeak. Kasu honetan, Karta Puebla Azpeitiko honetan, agertzen dira Garmendia orubea, Otaza, baliteke otzaka izatea, eta Iribarrena ez dakitena zein izango zen. Arkitektura aldetikan ezin dugu esan hemen zeuden etxeak eta baserria zireniken. Definizioa horregatik jarri dut. Ez arkeologiak eta ez historiak ez digu argitzen garai hontako etxeak nolakoa ziren. Badakigu etxeak zeudela, badakigu baita ere orube horien izenak ere gaurko berdina direla, leku berdinean zeuden, baina zeuden etxeak ez dakigu nolakoa diren. Orduan, ezinezkoa da esatea baserriak zirela. Etxeak ziren, baina ez dakigu baserriak zirela. Hori da garrantzitsuena. Bigarrengo aldia, gotiko bigarren naia, hemen historia azten zaigu ja, baserriaren dakigun historia azten zaigu. Bueno, fetxa jartzen dituan, fetxa, 1200 da 1530, gutxu gora berakoa dira. Ez dira, exacto, urte batetik bestera ez da aldi bat aldatzen, ez? Baina orientazio moduan balio duten datak dira. Gaurko egunean ezagutzen ditugun baserri zaharrenak Gipuzkoan 15. mende hasierakoak dira. Hemen jarri dizutet hango goikoa, Bengoetxe txiki da, gaurko egunean datatuta dagoen Gipuzkoan baserri zaharrena. Olaberrian dago eta 1404an datatuta dago. Hori da, orain arte lortu den zaharrena. Ez dakigu, zahar hori dagoen, o ez dagoen ez dakigu. Hauen itxura, gutxi gora bera da, beko argazkia, goiko hori erdia bakarrekin mantentzen da gaurko egunean. Beste erdia, argazkien agertzen ez dana, bota eta berria eginda dago. Beko argazki horren antzekoak ziren baserriak. Ia gehienak dena egurrezkoak, oholarekin itxita, ataria generalean beko partean, eta hor dagoen paretatxo horitare dana tablaz itxitakoak izaten ziren. Baserri hauen dataketa, esan detena, dendrokronologian bitartez eginda daude. Dendrokronologia da zientzia bat zuhaitzaren anilloak neurtzen dira, hor jarri detan argazki hori bezala, anillo horiek neurtzen dira mikroskopio baten bitartez, eta base de datos batekin konparatuz ikusten da ze zatitan historian koinziditzen duen. Eta baldima daukagu egur bat erditikan azalerainokoa, anilloa dauzkana, posible da jakitea zuhaitz hori noiz hasi zen eta noiz bota zen. Bi data lortzeko modua izaten da. Guri baserrientzako interesatzen zaiguna da noiz bota zen zuhaitza. Zuhaitza bota eta denbora gutxira baserria egiten zelako. Hemen Gipuzkoan arkeolanek egiten du bakarrikan lan hau. Eta orain ari dira Gipuzkoko baserri zaharrenan bila. Baserri hauen ezaugarri nagusienetako da arkitektura aldetikan, ia gehienak, dendenak ez, baina ia gehienak abedun dolare bat eukitzen zuten baserri barruan.
Erdi-erdian, sekulako piezakin, abedun dolarea eta gero ikusiko dugu nolakoa dira. Hor sartu aurretik nahi nuen, ez da arkitektura buruz esaktu hau, baina nahi nuen erakutsi, 15. mendean da ikusten dira oso interesgarria direnak nola sortzen diran basarriak. Maiorazgoak sortu arte, normalean basarriak orube, sorrerako orubea partiketan banatzen joten ziren. Hemen adibide bezala jarri dizutet odria baserriak Azpeitin, odria orube bat izango zen bere garaian, baina gero zatitzen joan zen. 15. mendekoak 3 behintzat badira, dira goena, nagusi eta barrena 16koa dira, 15koak, geroago bidabe eta azkenekoa Etxeberri. Orduan, hori izatezan errezena baserri berri bat sortzeko. Familia handitzen zanean da, anaien artean da, partitu eta beste baserri bat sortzea. Baina hori bezin interesgarria dago askotan agertzea, bai 14. mendean da, bai 15. mendean, zaraueak izaten ziren terrenoak pasatzen dira partikular batek erosi eta baserria egitera. Hemen jarri dizuten argazkian adibidez, zein argi ikusten den, hau da Arizkurutzeta Zizurkilgoa, baserria dago eginda justu, zaraubea zegoen, harria, uztarria zegoen lekuan, eta biribila nola ikusten den, bere terrenoen biribila nola ikusten den. Orduan, honek garbi erakusten du, nola pasatu zen abeltzaintzatiken nekazaritza, gizartea aldatzez nola juntzen, bai 14 eta bai 15. mendean. Eta baserri egin sartu aurretik ere nahi nuke garbi utzi jendeak askotan nahazten dituen konzeptu batzuek. Baserri guztiak eraikitzen zituzten teknikoak. Historia osoan, bai 15. mendean da bai 20. mendean. Baserriak ez ziren egiten jendearen artean, baserritar behaien artean, ez. Beti tekniko kualifikatuak egindako etxeak ziren. Eta 15. mendean ziren maisuak, arrotzak eta arginak. Bi eratako maisuak izaten ziren. 15. mendean maisu arrotzak ziren gehien lan egiten zutenak, zatik gehien baserriak arrotzaren baserria ziren, baina 15. bukaera arginak hasi ziren gero eta etxe gehiago egiten. Maisu arrotzak eukitzen zituzten ofizialak, bere kargu ofizialak lanean. Gaurko egun antzekoa, maisua izango zen konstruktore moduan, eta gero ofizialak gaurko egunean bezala. Obra guztiak kontratuaren bitartez egiten ziren. Nagusiak gaurko egunean bezala, gaur proiektua eskatzen den bezala, orduan traza bat eskatzen zen. Maisu bat hartzen zuen eta traza eskatzen zion. Traza izaten zen plano bat eta kondizioak. Plano baten neurriak eta jartzen ziren, eta kondizioak izaten ziren, era batetik ekonomikoak eta bestetikan teknikoak. Eta gero, eraikitzean faseak izaten ziren lehenengo basalana, dokumentuan ere hitz hau agertzen da, basalana. Eta jendeak askotan esaten du, egurra botatzen zala bere garaian eta lehortzen uzten zala denbora askoan. Eta hori ere ez da horrela. Egurra botatzen zen bai hilberan, normalean, baina etzan lehortzen. Basoan bota eta derrepente ematen zen eraikitzeko lekura. Eta berdea zegoen bitartean lantzezan egurra. Hori zergatik? Erantzuna oso erreza da. Garai hartoko erramientakin
aritzezko estrukturak izaten dira gehienak, aritza lehortzen utziko bain duke 3 urten, adibidez, garai hartako erramintakin ez dago lantzerik ezer. Ezin da. Gaurko egunean ere, basarri zaharretako obrak egiten ditugun da, egur horiek motosiarraketare gastatu egiten dira. Oseak, ezinezkoa zalako berdean egiten zen lana. Eta darrepente montatzen zen. Orduan horregatik dendrokronologian baldin badakigu noiz bota zen zuhaitza, badakigu noiz hasi zen basarria eraikitzen. Eta taketa horrek fijo jartzen du. Arginen aldetikan, arginak esan detan bezala, 15. mendean hasten dira gehienak arriskoak egiten, batez ere ekonomikoki galestia zelako. Argintza beti egurraren aldin galestia izan da oso. Bai materiala teatzea, materiala eramatea, dena. Maixuen kasuak berdina dira. Maixuak arginak ziren batzuek eta ofizialak egitzen zituzten bere kargu. Beren obrak ere berdin egiten ziren. Traza bat egin eta kondizio baldintza batzuk jarrita. Hor goian jarrietan argazki hori, 3 erreminta horiekin gai izaten ziren erosar gauza egiteko. Baina 3 erreminta horiek behar dira. Bada eskuadra, bestea konpasa eta plomada. 3 horiek behar izaten ziren. Baina hauekin erosar gauza geometrikoa ateratzeko gai izaten ziren, jende hau. Eraiketa fasean, harrian batez ere kontratuetan da bereizten dira 2 harri tipo. Bat izaten zen harri landua eta bestie arlangaitza. Harri labratua nola oso galestia izaten zen, beti jartzen zen, ateak eta nola egin behar ziren, iskinetan jarri behar hori, ze harri, ze kanteratatik atea behar harri hori gauza guztia. Bueno, hau jarri dizuet, kuriosidade moduan, hau sari handi baserria da, Usurbilgoa, hau obra egin genuen 2012an, eta daukan itxura arraro hori, esango genuke, bada 15. mendean zeukan itxura. Pieza denak zeuden aztertzeko moduan, eta lortu genuen jakitia exacto nolakoa zen 15. mendean. Baina horrez da gelditzen honen berezitasuna. Eta horregatik ekarri dizutet, beko argazkian ikusten baduzute, dauzka proportzio izugarri bereziak basarri honek. Eta hau jarri dizutet ejemplo bezala, erakusteko baserria, oindala urte batzuk eta esatezan arkitektura popular, horrelako hitzak erabiltzen ziren, ez dauka ezer ikusirikan. Baserria da arkitektura kulto. Hauek egiten zituen maixu horiek zian, elizak egiten zituztenak, kanpoan lanean jarrutzen zuten, Iruñan lanean jarrutzen zuten amengo jende askok, Burgosen ere bai, erozein lekutan. Orduan zian, momentu hartako jakintasun gehiena zeukaten jendea zen. Eta baserri honen traza egin zuen maixua, ez dakigu zein izango zen, baina erabiltzen ditu proportzioak laukiatik hasita, proportzioak gorriz markatuta dagoena dira 4 biderrez lauki hori egiten da, eta horri proporzion dupla esaten diogu arkitekturan. O doble ordenekoa, baina proporzion dupla. Orduan, karratu horren markatzen du nun dagoen gailurra, eta markatzen du bi erdiko krujiaren zabaltasuna. Baina baita ere markatzen du erdi-erdian dagoen mentzulatxoaren puntua zein dan. Hori izango litzake zentroaren, hori izango litzake mundu honen erdi puntua izango genuke. Unibertso honen erdi puntua. Baina hondik eta harrigarriago da, urdinaz markatuta dagoena dira proporzion aurea bitartez lortutako lauki zuzenak. Beste grafikoan jarrietan hori, ez nuke matematikaz gain asko hitz egin nahi, baina jarri dizutet
Proporzio naurea lortzen da, lauki batetikan, gen sartuko gain duke konpas bat edo lokarri bat, eta tiratu zera, zetiken ea arkoa zabalduko gain duke. Orduan, AE rektanguloa A-dekin, hori da proporzio naurean rektanguloa. Proporzio naurean berezitasuna da, normalean arkitekturan iritziz da rektangulo ederrena esango genuke. Eta jendeari galdetzen badiozu zein da rektangulo politena, hau izaten da, beti aukeratzen da rektangulua. Ez dakigu ondo zergatik, baina hori da. Eta daukan berezitasuna da, formula matematikoen bitartez, AE dibidiuko gain duke A-dekin, numero horrek ez dauka bukaerarik. Matematikazko formula asko bezala, numero pi, raíz de 2 bezala eta bukarek ez dauken numeroak oso berezia dira denak. Pentsatu, hau egin zuenak, traza hau egin zuenak, ze jakintasun zeukan. Eta ez bakarrik ez zuen zabaldu alboko aldeak proporzio naurean bitartez, baizik eta goiko galeriako leioaren altura, goiko ganbararen altura eta jabalkoiarena ere proporzio naurean bitartez ateatakoa da. Eta han goian dagoen marrazki hortan begiratzen baduzte horrekin proporzio naurea dauka, ez nuke nahi gehiagi jarraitu, baina Fibonacci seriekin zer ikusia dauka, eta gaurko unean dakigu naturako gauza askotare honen bitartez hasten direla. Karakol bat, edo zer lora asko, naturarekin zer ikusi ikeragarria dauka. Eta orduan, traza hau egin zuenak horren bitartez atea zituen leiho horien da alturak. Oain bueltatzen naiz, erakustea 15. mendekoak nolakoa ziren baserriak gutxi gora bera. Goian jarri dizute zabalegi hemen azpeitikoa, hori 15-koa izango da, ez daukat datorik, baina daukan estrukturaren arabera ala izango da. Ez zuen oraingo itxura hori eukiko, baina hemen jarri dizutet eskerrean lapatza azkoitikoa, galduta dagoen aia, ze itxura euki zezaken garai hartan. Dena tabla zitxita, eta harria bakarriken zokalo moduan azpiko partean izango zuen. Beti bilatu izan genuen, oin dela urte asko arte, tabla, hemen argazki, eskubiko argazki honetan jarri detena, kanpoko tabla erabiltzen zela eta barruan ere hau jartzen da, dokumentoetan da deitzen zaio tabla ursa. Batzutan Z-arekin, urza, eta bestetan S-erekin, ursa jartzen du. Tabla honen berezitasuna da, ateatzen da, tronko batetikan aizkorarekin jo, eta ez zarrarekin moztuta, baizik aizkorarekin jo, eta bere arian lertuta tronkoa. Eta gero, gaztaia bezala, tronko hori zati txikiak ateatzen jun, eta kuinak ateatzen dira. Orduan, izaten da kuina formakoa. Alde batean punta ukitzen du, eta beste atzean lodiago izaten da. Parte lodian kanala egiten zioten, eta hurrengo punta kanal hortan sartzezan, matxien baratuta sartzezan. Beti egoten da, gutxi gora bera, metro inguru hortako alturakoa, tabla. Ez da, handiago izaten, zati bestela zaila izaten delako tronko baten ateatza. Tabla honen berezitasuna, orain dela urte asko ez geinekin, baina beti hau ikusi eta ikusi. Zergatikan tabla hau, honen gauza nabarmena da, kara hortatikan tabla hori impermeablea izaten da. Bere arian aritza, izan behar du aritza edo pagoa. Tabla hori horrela puskatzen baldin bada, zatitzen baldin bada, impermeablea izaten da. Gaurko unean ere, estakak eta egiten denean ere, horregatikan, bere arian horregatikan puskatzen dira egurrak. Bere basoak ez zatitzeko. Zarra batekin moztuta, basoak mozten baditugu, ura pasa egiten da, bestela ez.
Argin lanak berriz, 15. mende azkeneko bukaerako hamarkadatean hasten dira, eta berezitasun handienetakoa da arko zorrotzak erabiltzen ziren batez ere. 16. mende hasieran, hasi ziren gutxu gora bera, arko erdi puntokoak o biribilak hasi ziren. Orgoian hemen azpetiko katain jarri dizutet, atea itxita dagoain, baina oso kuriosoa gaina, zate goiko dobela partituta daukata. Ez da hori normala ez da. Gero beste lan berezia oso garai hortakoa izaten da, beko partean jarri ditana altzaga, hemen azpetikoa baserria ere, ze harri ez da zilarea, baina zilarejo ditzen digun harri tipokoa, hilaratan jartzen zen harria, eta 6 karatan landutako harria. Oso kalidade onekoa. Hau baino kalidade hobeko basarririken zaila da bilatzea. Eta hemen marrazki bat jarri dizutet, garai hartako harrizko baserriak nola ziren. Oso itxiak, hor ikusi ze leio gutxi dauzkan, leio txiki-txikiak gaina normalean, eta justu argia pixka sartzeko. Hor bikoitza dagoen leioa sukaldea izango zen, eta alboan dagoena berriz logela. Normalean egoten zen sukaldea eta logela bakarra. Besterik ez. Arko zorrotzaren gainean ere asko hitz egin dezakegu, baina bi notatxo bakarrikan. Gehiena errepikatzen dena izatea, 3 partetan egindakoa izaten dena. 3. puntokoa edo erderaz terzio punto deitzen dioguna. Egiten zuten uekoa 3 partetan banatu, eta 2 zentro jartzen ziren erdiko partearen gainean. Hori da, gehiena errepikatzen da hori dana. Hemen bestea jarrietan ejemploa, hau bakarrikan bilatu denik Gipuzkoan, eta honi erderaz todo puntoko arkoa deitzen diogu, o punto osokoa, eta hemen triangulo ekilateroa sartzen den arkoa izaten da. Bere zentroa dauzka, basean, bakoitza bat ezkerrean da beste eskubian, eta triangulo ekilatero bat etetzen duen barroan. Hau da, perfezio itxura ematen zuen arkoa garai hartan. Jangoikoaren itxura eta beti triangulo hori erabili izan du Elizak ere. Eliza askotan da horrelako arkoak edoten dira. Kuadro jarri dizuten, liburuan gehiago aztertuta dago, baina erresumen bezala fatxadan tipologiak nola aldatzen jundiran historia osoan. Goiko partea gotikoan hasten naiz eta beheraino regionalismoan gerra zibilean bukatzen da. Ezkerreko partea da 2 eta 3 uretako etxeenak eta eskubikoa torreak edo 4 uretako teiatu eukitzen zutenak. Torreanenak kentzen baldin badugu, garbi ikusten da, goiko partean falta diranak eta igual izango dira, nik bilatu ez ditute dalako, ez du esan nahi ez ziraniken egongo. Baina garbi ikusten dena da, eskarrekoak dira, zurezkoak, dena egurrezkoak, eta ikusten da, egurrak zenbat eta berago goazen, ordun da indar gutxiago zuen, eta harriak hartzen du indarra. Orduan, egurrezkoak desagertzen juten dira eta harrizkoak agertzen juten dira. Orduan, buelta emango banioke, berdina izango litzake, eskema berdina, baina alderantziz. Egur teknikari buruz, ez nuke nahi oso hitzaldi teknikoa egin, baina, dato batzuk emateko interesgarrienak, hemen egiten den lan guztia da egur karratutakoarekin, egur landuarekin. Jakingo duzute, Europa zehar da, esango nuke, 2 modu daude egurra lantzeko. Bada tronkua bere formarekin ustea, hori Rusian, Noruegan, Suezian, Suizan parte batean, horrela egiten dira, alturako etxe bizitzetan batez ere, tronkoa erabiltzen da bere biribiltasunen forma mantenduz. Baina hemengo lan guztia dira karratutakoa egurrarekin.
eta lotura guztiak kajai espigan tipoan sartuko ginuzke. Kajai espiga esan nahi du, pieza batean, hemen bigarrengo goiko argazkia bezala, pieza bati zuloa egiten zaio, kaja deitzen diego horri, eta beste pieza batek puntan espiga bat zorrotzago eukitzen du, horren kajatzen duen punta. Orduan, beti egur bat bestean sartzen da. Eta sartzen danean, albotikan, 3 txulo dauzkenak ziriekin lotu egiten da. Ziria dira, egurrezko pieza biribilak, dena egurrezkoa. Estrukturan, egitura generalean ez da hiltzerik erabiltzen. Beti dena egurrezkoa izaten da. Orduan, montajea izaten da, espiga sartu hor kajan eta lotzea. Egurraren arazoa da, naiz eta ondo ajustatu, ondo lotu, nudo hori, guk nudo esaten diogu arkitekturan, hori ez da rigidoa sekula izaten. Beti mugimendu bat egiten du. Zuek karratu bat egiten baduzute egurrarekin, naiz de ondo lotu, mugitu egiten da hori. Orduan, mugimendu hori kentzeko, okerkako piezak sartzen ziren. Triangulatzea esaten diogu. Orduan, sartzen dira besoak, hemen beso motxak sartzen dira karatikan sartuta, edo erdian sartuta, edo luzeagoko hemen eskubi behan dagoen hori, pieza horri artxiboetan da entenga deitzen zioten, pieza horri. Eta pieza motzari erresuma euskeraz. Bueno, nire ahalegin handi bat izan dena estudio honetan da, euskerako hitzak berreskuratzea. Asko galduta daude, eta artxiboetan da asko agertzen dira. Zaila izaten da batzuetan jakitea zertaz ari diran, baina denborarekin lortzen da. Orduan, nudo bat lotzen duena, adibidez, eskerreko argazkian postea eta goiko goiara lotzen duena, hori erresuma izaten da. Eta bi tipokoak egoten dira. Bat izaten da, erdian sartzen denean konpresioa bakarri lana egiten du, eta kanpotik sartzen denean trakzioa ere lana egiten du. Horrek izan nahi du, konpresioa da sakatzea, eta trakzioa da tiratzea. Orduan, tiraketa horri eusteko forma geometriko oso bereziak erabiltzen dira. 3. argazkian ikusten baduzute, ikusten 3. eta 4. Normalean 15. da 16. mendeko berezitasuna handiena da forma hau. Eta izatea koska bat, beste arko bat, eta bukaeran 2. arkoa. Eta hori, forma hori izatea, tiratuta ez ateatzeko pieza hori bestean gandikan. Egitura tipologia, leheno fatxadan erakutsi detan bezala, hemen gertatzen zaiguna da, gutxi gora bera, historian zehar guazela, goiko franja hor koloreatuta dauna begiratzen baduzute, dena beteta dago. Hor gaude 15. mendean, eta denak kuadro guztia beteta daude. Eta BB-ko partean begiratzen baldin badugu, bakarrikan 4 daude bakarrikan. Eta gutxi gora bera, historian resumen bat egin behar bainuke, esango genuke, 15. mendean ja, naiz de arraroa izan, ia tipologi denak definituta zeuden. Gero bakarrik aldatzen dira, pieza berri bat sortu dalako, baina ez eraikuntza forma osoa ez da aldatzen. Pieza berria sortzen da eta arek ekartzen du aldaketa bat, baina gehiago ez. Orduan, historian begiratzen badugu, konplexoena 15. mendea da. 15. mendean dagoen sekulako lanak daude, sekulako konplexidadearekin egindakoak, eta enkanbio, 20. mendea heltzen garenean, badia oso sinpleak, sekula egin diren txarrenak eta egur txarrenarekin egindakoak. Orduan, normalean basarri baten egur zarrena zenbat eta zarrago dagoen, hobeto egoten da egur berria baino. Bueno, leheno hasieran esan dudan bezala, basarri haue ia guztiak abedun dolare bat eukitzen zuten estruktura barruan. Igartu beti baserria museoa ikusita baldin bazaude, gutxi gora bera horren itxurakoak. Ia basarri erdia betetzen zuten palanka izaten zen.
hemen igartu behin dago jarrita, palanka dago jarrita ardatza beheraino jaisten dela, eta beko partean dauka jarrita kontrapisu, osea, arrisko kontrapesu bat. Hau egin zutenean, jarri zuten sistema hau inguruan dauden dolare guztietan sistema hau dagoelako. Naparroan adibidez olioa egiteko horrelako prentza daude, Asturiasen sagardoa egiteko horrelako prentza daude, Errioxan horrelako prentzak ardua egiteko daude, orduan inguruko buelta guztietan horrela zeuden. Baina niri gertatu zait, ikusi ditudan basarri guztietan, dolare basarriak 300 gora ikusi ditut, inun ez dago ez harririk, eta ez da astarnarik ere, harria egondan astarnarik ere ez. Harri horrek izan behar du gutxinez, 500 kilotiken gorakoa izan behar du. Orduan, ez zan harri edozein lekutan puskatu o bastartuta utzitzeko modukoa, ez? Orduan, nik hipotesia liburuan sartu dut, ez zala horrelakoa dolarea. Baina hori hipotesia daukat. Nire hipotesia da, nik bilatu ditut basarri askotan astarnak loturak egon direla aurreko posteetan. Hemen jarri dizutet bakarrik Berroeta Ormaiztegin zegoena, goian, goiko bigan zulo bat ardatza pasatzekoa zegoen, eta postearen barnean, hor ez dakigu zer dan, baina zerbait egon da zegoela badakigu. Orduan, basarri askotan begiratuz, lortu nuen jakitea gutxi gora bera horre egindetan marrazki horren tipokoa izan zitekeela. Harriaren partez, zepo moduko lotura bat egoten zala, eta ardatza egoten zan forjatuaren parean lotuta, eta zepo horrek helduta. Orduan, giroa libre ukitzen zuen, baina ardatza bere lekuan mantentzen zen. Ez gora eta ez bera ez zen mugitzen ardatza. Baina mugitzen zuen goiko biga. Goiko bigak tuarka bat eukitzen zuen, da tuarka horrek jetxi o gorazi egiten zuen dolarea. Hau izango litzake, bakie handi bat nola izatezan sistema hori. Eta baita ere, leheno esan dudan bezala, nire helburu nagusietako bat izan zen, gaurko egunean erabiltzen ditugu hitzak dolaren piezantzako, igartu beti egin zutenean, Asturiasetiken ekarritako hitzak asko. Orduan, izaten ditugu, sobigaino, masera, eta abar, hitz asko handikan ekarritako hitzak. Baina, hemen bertan badaude hitz horiek. Orduan, nik hemen jarri ditut, eskema honetan jarri ditut, lortu ditutan hitzak, hitz oso polita daude. Azpizubil, erraia, izterra, etxe izterra, mandioa, pasubile, hitz asko euskerazkoak galduta daudenak. Eta pena da erabiltzea asturiasko hitzak. Hitz hauen gaina, hemengo batzuk jakingo dube, hitz hauek historian zehar batzuk aldatuz dira, berez esan nahia. Adibidez, esan detan mandioa, gaurko egunean mandioa jendeari galdetzen badiogu, ez du esango pieza badala dolarean pieza. Esango du ganbarako zati bat dela, esango du, o parte bat. Igual ez du jakingo zer dan, baina mandioa berez da tabloi bat. Nik hor Amerika zenbakiarekin jarri detan tabloia. Izaten da tabloia lodieran 12 sentimetroko lodierako tabloia izatea. Prentza egiteakoan, hor zagarrak kajoi batean jartzen eta prentza egiteko azpian palanka horrek egiten duen indarra sekulakoa izaten eta orduan hori mantentzeko behar izaten mandio hori. Hemen Euskal Herrian 3 ohol erabili izan dira. Bat da ohola, normala esaten duguna, hori 3 sentimetrokoa izaten gero biola deitzen zitzaiola, doblekoa, osea 6 sentimetrokoa, eta mandioa zen biolaren doblekoa, 12 sentimetrokoa gutxora bera. Orduan, zer gertatu zen, mandio hau
gurdiak eta baserrian barroura sartzen hasi zeanean, tabla normala gutxi nola izatezen, mandioa jartzen hasi ziren. Da, horregatik da, ganbararen parte horren izena da mandioa, lurrean mandioa jartzen zirelako. Ez lekuaren izena azalako. Bueno, eta garai hontako etxeak, lusatzen ari naiz gehiagien, ikusten, bai. Bai. Ez que ondik 15. mendean gabiltza, Gerra Zibil arte, heldu arte, bueno, azkara nahi. Bueno, barruan baserrian nolakoa zian, hemen argazkian gutxi gora bera ematen duten modukoak, izatezan sukaldea eta logela bat bakarrikan, garai hortan. Etzan logela izaten berez, izatezan dokumentoetan kamara zerrada deitzen zioten, leku itxi bat, atearekin iztezan leku bat izatezan. Sukaldea zabalik egotezan eta hori izatezan kuarto itxi bat izatezan. Sukaldean zua erdian egiten zen, ez beko zua gaurko egunan ikusten dugun bezala, eta keak ertetzen zuen hor erdiko argazki hortan bezala, hueko bat egoten zen sukalde erdian, eta hueko hortatikan ganbara osoan partitzen zen kea. Eta ke hori erabiltzen zen gauzak lehortzeko. Gaztaia lehortu izan den bezala, ondala urte gutxi arte, beste produktu asko ere lehortu egiten ziren. Eta gero, logela hortan egoten ziren kamastroak deitzen ziotenak. Kamastroak izaten ziren hobea, baino itxiturarekin. Lau alderdietan tablarekin itxita, eta goian ere askotan bai. Orduan, kajoi moduko batzuk izaten ziren, lo egiteko. Eta batzuk egoten ziren hemen, sukaldean ere bai, eta beste batzuk ganbaran dare bai, eta kamastroetan lo egiten zuten. Barroko itxiturak ere, garai hortakoak, ia denak tablazkoak izaten ziren, eskerreko argazki hori bezala. Eta 15. mende bukaera inguruan, hasi ziren berganazoa deitzen zaiona, erdiko hori da, eta hori izaten zen, lokatzarekin bete, trentzado bat, eta geho gainetiken karearekin zurituta. Hori hasten da 15. bukaeran, eta hasten da hiribarruetan, hori gero esango dut, baina hiribarruetan hermandadeak debekatu egin zuen oholezko etxeak egitea. Eta bultzatu zuen berganazo hau egitea edo argamaza. Eta argamaza deitzen zaio paretari, baino pareta estuei. Paretak egiten ziren, 2 tabla jarri eta nahi zan neurrietakoak. 15 zentimetroakoak hasi eta 30 zentimetro bitartekoak. Eta da hor eskubiko argazki hori bezalakoak. Eta hori plantan erakutsita, lehen esan detan moduan, baserri zarenak atari bat eukitzen zuten, ia erdi oso osoa dolarentzako, sukalde bat eta atzean itxitako kamara hori. Sukaldera, barrura egoten zen, askak ez ganaduarentzako, baizik eta idiarentzako bakarrikan. Ganadua etzan garai hortan basarri barruan gordetzen, gero gorde izan den bezala, baizik kanpoan bordatan gordetzen zen. Eta basarri barruan idiak egoten zian, eta bateo beste buru egongo zen, baina idiak batez ere. Eta idia zen, baserri hortan balio zuen, gauzarik gehiena balio zuena. Horregatik zaitzen ziren idiak beste ezerrez bezala. Atari gainean egoten zen bihitegia, hor egoten ziren trojeak eta kutsak eta hori beti egoten zen itxita, ate batekin eta giltzarekin itxita. Eta sukalde gainean sekaderoa, normalean mijo lehortzeko sekaderoa. Bueno, hemen ja errenazimendura pasatzen gara. Eta errenazimendua kokatzeko, jarri ditzutet, 2 obra hemen azpetin dauden, nik esango nuke Gipuzkoan behintzat garrantzitsuenak, garai hontakoak. Lehenengoa da Martin Zurbanoren hilobia, eta hori egin zuen
altzega arginak egin zuen, 1520an, orduan hor azten da errenazimentua, eta horko kontratuan agertzen da lehenengo hitza errenazimentokoa, hitz klasizista ibiltzen duena. Eta beste obra benetan aipagarria hemen daukazutena, Nicolas de Lolan kapitainaren kapera. Hori 1500 eta 1555an eginekoa. Hemen dagoen arko biribila, hemendikan aurrea arko biribil horrelakoak erabiliko dira. Zorrotzak ja bokatuko dira eta tipo hauek hasiko dira. Baserrei dagokionez, leheno esan detan bezala, hermandadeak hiribarruetan 1514an debekatu zuen oholak jartzea, eta ordutik aurrera argamasa izan batez ere, eta ladrilloa ere bai, baina argamasa batez ere. Orduan, hemen azpeitikoa izan litekena, amaseikoa, Etxearreta baserria, ikusten duzute ja, argamasarekin itxita ja fatxada, eta bekoa Arrasateko Altzibar, Amaseigarren mendeko hau ere berdin zamarra. Beko partea normalean ja paretarekin egiten da, eta goiko estruktura argamasarekin edo ladrilloarekin itxi. Argintza lanetan berriz, arko biribilak azten dira. Hemen Azpeiti bertan herri barruan badauzkatzuta horrelako arko desente, askoikin ere badaude batzuek, biribilak handiak eta dobela handiekin gaina. Goikoa Zumeta Azpeitiko baserria da, eta bekoa berriz Odriozola handia hemen Azpeitikoa jarri dizute. Eta beste berezitasuna da ja, kaminokua hemen Eskoriatzako argazki hau bezala, aurreko garaian leihoa txiki-txikiak izan bazian, hemen ja atearen gainean dagoen bezala leiho askoz handiago azten dira. Eta gaina dintelatuak, ja ez arkodunak, baizik dintelatuak. Egitura aldetikan berriz, piezak eta gero eta neurri justuagokoak azten dira. 15. mendeko pieza batzuk izugarrizko neurrikoak izaten dira, posteak eta batez ere. Baina hemen gero eta justuagoak azten dira. Gero, bigarrengo berezitasuna da, gogoratzen bazarate leheno erakutsi dut ensambleak arkodunak eta koskarekin, hemen ja, lehenengo aldiz ikusten dira miru bustan formako ensambleak. Hau ere Etxearreta baserriko ganbara da. Beste aldaketa izugarri garrantzitsua, ardazdun dolareak gero eta gutxiago egiten dira, zatik ardazdun gehiagoko dolareak agertzen direlako. Ardazdun dolareak iraundute, ia 20. mendera arte, iraundute, eta izaten ziren batzuetan 2 ardatzekin eta bestetan 3 ardatzekin. Eta horrek ekarri zuen leku askoz gutxiago behar izatea baserri barruan. Hau solaka errezilgoa da, 16. mendekoa, eta zeukan atzeko partean dolare hori, krugia baten bakarrikan sartuta. Eta hau da solako honek zeukan etxe bizitza, atze partean ikusten duzuten dolarea, eta beste aldaketa etxe bizitza barruan izan zen, sala sartu zala. Sukaldean leheno egitezan bizitza, salara pasau zen parte handian. Baina logela bezala ere bat bakarriken egoten zen. Pixkat azkarrago joan nahiz, beste aldi honetan barroko lelena. Barroko lelena batez ere sortzea, Gipuzkoan ordurarteko jauntxoak eta izan zirenak eta aldaketa izan zen, gizartearen aldaketa izan zen. Kortean da egon zen jentea, armadan da lan egin zuen jendea eta diruarekin bueltatu zanean, egin zituzten, segurazko Gipuzkoan dauden landa, jauregi landa onenetakoak.
lehenengoetakoa Ipinarrieta Urretxoko hau izan zen. Eta hau ez da oso barrokoa, esango nuke, baino lehioak eta dauzken lehioak eta bai. Hau izango da, hemendik aurrea, gehiena errepikatuko diren lehioak. Lehioak plaka batekin buelta hartuta, balkoiak deitzen diogunak gaurko unean puerta ventana deitzen zioten orduen, ateak zirelako, eta barandilarekin. Eta barandilaetan, barandila landuak eta hasi ziren, eta lehioa behaiek ere oso landuak eta oso ornatuak. Baina batez ere berezitasuna barrokoarena da, plaka buelta duen, lehio bakoitzan bueltan egiten den plaka hori. Arotzeriako fatxadetan, 16. mendean bezala jarraitzen du, ladriluak edo argamasarekin. Baina normalean egiten da planta bat gehiago sartzen da baserrietan. Etxe bizitzak lehenengo planta parte bat ematen du, hor goiko etxe handin ikusten baduzute, balkoi bat agertzen da, eta hor sala gogora pasatzen dute, eta logela bat ere gogora pasatzen dute. Beheko partean sukaldea, baina gogora etxe bizitza parte bat. Orduan, ganbara gehiago nola behar den, bigarrengo planta egiten daia ganbara berriz. Eta bekoa berriz, argamaz erabili beharrean adrilua erabilita. Eta kasu honetan balkoia agertzen da. Garai honetan hasi ziren balkoiak ateatzen. Esan duan bezala, goiko hortan ikusten den bezala, porta-ventana horietan plaka bueltakoak dira, nabarmenak, eta beko etxe honetan ere bai. Haue biak dira, garai berdinekoak, Zabaleta Urretxukoa, eta bestia Arregi Torre Bergarakoa, 1619an egindakoa. Barruko egituratan berriz, aldaketa izaten da, batez ere, pieza berri bat sortzen dalako. Eta hor, beko partean sartu dutan, marrazki hortan. Piezari deitzen diote izen desberdin askokin, baina zaldia, astazaldia, kabaietea eta bar. Hitz asko daude, kabaiotea, ez dakitzen bat. Da hori da, hor, beko planoan, bi albotako, krojiatan dagoen teiatuari heltzeko pieza. Pieza horren berezitasuna izatea, ordura arte goiara bakoitzentzako normalean postea sartzen zen. Baina pieza honekin, goiara deitzen diogu, biga hor dagoen, biga horri. Pieza honekin, goiara sartzen da posterik gabekoa. Eta goiara horri esaten zioten, gezur goiara, edo falsa korrea erderaz. Etzaukalako, posterik etzaukalako. Orduan, pieza honek egiten du, erraztasun gehiago ematen du, pieza gutxioekin egitea eta azkarrago egitea. Eta aldi berean merkeago egiteko. Eta hemendik aurrera, pieza hau 20. mendera arte jarraituko du beti horrela. Ardazdun dolareak aldaketarik ez du izaten, hau Anoetako arosetxeakoa da, erdi-erdian dauka honek, baina ez du aldaketa gehiagorik sartzen. Eta etxe bizitza barruko aldetikan, artxiboetan daia gordeta daude garai hontatiken aurrerako trazak. Leheno esan detan traza, maixoak egiten zuen traza, plano hauek dira. Goikoa da Gorridi Idiazabalgoa 1641 eta bekoa berriz Arregi Torre Bergarakoa 1619koa. Arregi Torre adibidez, horren planoa da, Ipinarrieta leheno erakutzidetan berdin-berdina da. Berdin-berdina. Orduan, tipologia batzuk, basarri batzuk azten dira, nahiago dute gero eta aberatsago dian bezala erakustea eta imitatzen dituzte jauregiak imitatzen dituzte. En cambio, goiko Gorridi hori erre egin zen eta berria egiteko justuko basarea egin zuten, dena zurezkoa,
Eta ikusten den bezala, beltzez dagoena da erdiko sua eta alboan logela bat. Osea, 15. mendeko baserri berdin-berdina egin zuten, dirurik ez zeukatelako. Garai honetan beste aldaketa handia da, baserri batzutan tximinia paretan kontrakoa sartzen hasten dira. Eta tximini honi deitzen diote tximini frantsesa. Txuri da honez, frantzitiken kopiatuko zuten, horrelakon bat. Beste aldi bigarrena barrokoakoa, 1650-tik 1700 bitartekoa da. Barrokoa deitzen digonean, hau da, berez esan liteke barroko, nabarmenen hau dela. Harriak gero eta indar gehiago, eta batez ere sortu zirelako arkupeak, eta arkupe hauek sekulako arrakasta eduki zuten baserrietan. Hemen Azpeitin ez daude asko, baina behealdea Gipuzkoan da ikaragarri daude. Bergara partetik bera, baserri guztietan arkodunak dauzkate. Garai honetan garrantzi oso handia daukate indianoak. Indianoak etortzen dira dirudunak, eta normalean zeukaten baserria berriro eraikitzen zuten, edo aldatzen zuten, edo berritzen zuten, erakutsi nahi ez dirua zeukatela. Orduan, leheno izaten zen baserri normala, eraikitzen zuten sekulako baserriak. Arotzeriako fatxadetan da aldaketa handirik ez dago. Jarraitzen dute egurra goiko partean, ganbaratan da, eta argamasarekin da beteta. Sortzen da bakarrikan pieza bat, pieza berezia oso gaina. Sortzen da hor, beko argazkian sartu detan, urkila formako pieza. Pieza hori hemen Azpeitin ez dago, inguru hauetan ez dago, hau Oria baileran dago batez ere, Asteazu, Zizurkil, Tolosaldean, da inguru horietan. Pieza honen berezitasuna da, formaren aparte, forma oso bitxia eukia aparte, gizonezkoaren itxura hartzen duelako bi besoiekin, erreztasuna dauka estabilidadea aldetikan. Hori da, gu autobus batean, zutik goazenean hankak itxita, edo hankak zabalduta mugitza bezala. Berdina da. Orduan, bere planoan, pieza horrek estabilidadea dauka. Ez dauka, arriestramentu beharrik ez dauka. Beste sentiduan arriestramentua jarri ezko nahikoa du. Orduan, erreza da. Pieza hau nire ustez dator barkoen mundutik dator nire ustez. Barkoak kilaren atze partea barenga deitzen dioten piezak erabiltzen zian, hau bezalako formakoak, baina alderantziz jarritea. Kilan punta eta barkora zabalik dauen partea. Argintza fatxadatan, esan detan bezala, goiko elorregi zela hori bota egin zuten, baina 1676koa, hori kaso kuriosoa da, oso histori polita da, indiano batena dalako. Martin de Murua Bergarakoa. Martin de Murua azkarrezateko, Martin de Murua jaiozan baserri hortan, eta juntzan Ameriketara joan zan. Eta ustet Perun egontzala denbora batean, gero etorri zan honea, Sevillan egontzan ez dakizen bat denboran, Sevillako emakume batekin eskondo zan, Leonor zuen bere emaztea, da ona etorri zan Bergarara, 1603 eta zerbaitean. Diru pilarekin etorri zan, erosi zuen Bergarako palazio bat, jauregi bat, berritu zuen, hau bere baserria oso txikia zena bota eta berria egin zuen palazio bat izango zen, jauregi bat izango zen moduan, eskudoa jarri zion sekulakoa, famili garrantzitsua izango baliz bezala, alkatea izen zen Bergarakoa, eta bar, horrelako historia. Orduan, dauden horrelako jauregi itxurako batzuek dira faltsoak esan duke, ez? Harek etzaukan
ezer erakustekorik, baina ona etorri eta bere klase soziala erakusteko hori eraiki zuen. Beko baserrian ere ikusten duzute, ze eskudo jarri zuten garai hortan. Hortarako garrantzia handia eduki zuen Felipe IIok 1610ean hidalgia unibertsala sortu zuen. Hidalgia unibertsala esan nahi zuen Gipuzkoko denak hidalgoak zirela, demostratzen bazeben odola garbia zutela. Odola garbia esan nahi zuen ez judio eta ez moroekin nahaztuta ez zeudela. Hori izan garbitasuna. Egitura aldetikan, piezatxo urkila horiekin ikusten duzute. Hor goian, 3 postetxo bezala sartuta, bakarri daukate erresuma bat kontrako planoan sartuta, baina bere planoan 2 hanka bakoitza ziri batekin lotuta, nahikoa da estabilidadea lortzeko. Eta beko partean berriz, leno kabaieteak deitu ditutan piezakin lortutako estruktura. Barne banaketan ez dago aldaketa handirikan. Trazak agertzen dianak, Artitz Bergarakoaren traza da, eta hemen ere mantentzen dute sukaldea erdiko zuarekin. Hor daun karratu hori sukaldea da eta zua egiten da lekoa. Ondoan sala dauka eta atzeko partean logela. 3. barrokoa 18. mendea da. 18. mendean gertatzen dena da, batez ere loratzen joaten dira, dekorazio aldetik dena joaten da, bai arkoak, bai moldurak sartzen, bai harrizko lanetan, bai egur lanetan. Hori da, berezitasun garrantzitsuena hori da. Hemen 2 azpeitiko adibide jarri ditzutet, galdutakoa, Enparangain, eta bestia Sagatzeta, erakusteko egurra bakar-bakarrikan ganbarako triangulura bakarrikan geratzen da. Ganbara ventilatzeko. Beko parte guztia eta harrizkoak egiten dira, normalean edo ladrilezkoak, Enparangain ladrilezkoa zen. Eta arotzerian sortzen dira bolutako formako aleroak, jabalkoia, mendagoen jabalkoia kurbakin, lira formakin, behan dauken bezalako plakatxorrea da deitzen diogu arkitekturan horrelako plakatxoak, dena dekorazioa gehiago eta gehiago. Harri lan aldetikan, hemen azpetxiko beriztain txapa jarri dizutet, aurreko aldian arkoak eta atariak arko biribilakin egiten ziren bakarrikan, eta 18an pasatzen dira beste 2 arko tipoa. Bat karpanela etzen diogu, hor beriztain txapa dagoena, errekalde hemen oaindikan baserria desagertu zen, baina arkoak handaude. Arkoiei 3 arkoz egindakoak dira, karpanela deitzen diogu. Eta beste arkoak, hemen ez dut bilatu adibidek, izaten zian beheratuak, rebajados esaten zaiona erderaz. Eta beste asko sartzen dana 18. mendean dira pilastrak. Errekarte hor iskinan dagoen bezalako harrizko posteak. Pilastra deitzen diotena, posteak egurrezkoak kendu eta harrizko pilastra sartzen dira. Kasu berezia komentatzeko, jake azpeitire etorren naizen, Gipuzko osoan dagoen bakarra hemen daukazute oso-osoa baserria harrizkoa egindakoa. Hau ez dago beste inune. Bai beko planta, bai forjatua eta bai teilatua dena dago harriz egindakoa, gangarekin egindakoa. Eta hau gertatu zen, Martin de Abaria zen bere nagusia, eta erre egin zen baserria, lehen osagoena. Eta pentsatu zuen, gehiago ez zala erreko baserria, itxuaren ez azpetiarra izango zen, eta egin zuen oso-osoa harrizkoa.
Orduan, izugarri polita da, baina oso kaso berezia da. Diruduna izan bertzuan, hor dauden eskrituran arabera eta oso diruduna, eta gai izango zen dena arrizkoa egiteko. Eta beste egiturak berriz, dihoazte danak kabaieteekin, osaldiekin eginda, eta agertzen dira gehien bat leku askotan medianilak, orain ere deitzen diogun medianilak. Eta medianila deitzen zioten suarentzako babesa lortzeko etxe bizitzetiken beste baserri, beste guztia egiten paretari. Eta orduan, normalean betiken teiaturaino pareta egiten zen, hori, suaren babesarentzako. Hemen sartu dizutet traza oso polita, izugarrezko lana, eta hemen ikusten da, beheko planta dena arrizkoa da, paretarekin arrizkoa egindakoa, eta leheno azpeitiko bikasutan bezala, trianguloa, fatxadako trianguloa bakarriken da zurezkoa. Hau da, bustintza ordizikoa, etzan horrela egin, obra gero, baina traza izugarri polita da. Neoklasizismora pasatuko bera, hemen ere Azpeitin izugarrizko obra daukazute, Sorazuko Elizako portikoa, Ventura Rodríguez arkitekto oso famatuak egindakoa, eta benetan ikusgarria, obra ikusgarria da. En cambio, baserrietan oso garai ekonomiko aldetikan oso gogorra izan zen, gerrate asko izan ziren, eta baserriak dira seguruenetiken sekula egin diran baserri merkeenak eta bai egurraldetikan da bai harri aldetikan esango nuke interes gutxiena daukatenak. Bakarrikan goiko hori arkitekto batek egindakoa da, Vicente de Unanue, arkitekto oso famatua izan zen, gero Donostian da egin zituen lanagatikan, da naiz de simplea eman eta umeak egindako fatxada ematen du, umeak etxea egiten duen bezala, ez dizutet asko nahaztuko, baina horre dauken konposaketa izugarri konplexua da, izugarri konplexua. Baina era berean agertzen dira soluzio konstruktiboak aldiran merkeenak. Eta batez ere, hau asko errepikatzen da baserrietan, sortu ziren leihoak har landuarekin egin beharrean, leihoak kanpora atea eta marko lodiago jarrita, bueltako lana egin beharrik etzan egoten. Orduan, markoarekin ja leihoa ateatzen zen merke-merke. Hau asko errepikatzen da, neoklasizismotiken aurrera. Barroko egiturak ere oso merkeak eta justukoak izaten dira. Ja, leheno zutoinak izaten ziren betiken teiaturainokoak, eta garai honetan berriz dira planta bakoitzerako zutoin bat egoten da. Zutoin horrek egitzen du, ja, altura estandar bat, eta izaten dira neurriz ere oso txikiak, 34 zentimetroko gehienen bat. Poste bakoitzaren gainean kinbela pieza jartzen zen, eta biga pasa egiten zuen, eta bigak enpalmea aukitzen zuen posten gainean. Eta hori, piezak izaten dira justu-justukoak oso. Barne banaketan, hau arkitekto horren etxe bizitza da, orduan konplexua da, baina normalean garai hontako baserri askota dira oso justu-justukoak, bizitza eramanteko justu-justukoak. Eta azkenik pasatzen gara, eklektizismoa eta regionalismoa. Hemen ere jarri dizute eta Azpeitiko adibide bat, kasu honetan tren geltokia. Eta garai hontako adibide nagusiena da, orduko arkitektuak usten zuten aurreko aldian lotura galdu intzala historiarekin. Eta arkitekturaren historia errekuperatu egin behartzala. Eta errekuperatzeko modua izan zen edozein garaiteko elementuak hartu eta ezer ikusirik etzakoen lekuan sartzea. Orduan, hau, torre bat izan zeikina, hori,
15. mendeko lehioekin eta ateekin, eta izkinak ere lili jauregiaren modukoak jarri, eta tren geltoki bat egiteko. Hori zentzan, erregionalismoak ekarri zuen pentsakera. Eta hori neobasko deitu zioten momentu baten. Horrelako obrak dezente daude, baserrietan oso gutxi erabilizan, zati normaletan Donosti inguruan da bilaketa egiteko erabilizan. Baina hemen kaso bilatu dituten, kasoak ekarri ditu, Donostikoak, Motxa Enea, hau da, 1920 bitartean egiten zen arkitektura itxurakoak, eta nabarmenena izate zen goiko partean plaka bat sartzea, eta gero arotzeriako lanak, ateak eta espina de pez formakoak. Hori ere oso adierazgarria da garai hortakoa. Bekoa berriz da, oso regionalismo tipikoa, hau da, arrazola oinetikoa, honek ere ikusten duzute, zen nahasketa dauzkan, dauzka torre formakoak, ladrilloa, harria landu gabekoak, entramadua eukeko aluka bezala, hemen urolako geltokiaren antzekoa. Egitura barrukoak ez ziren bate aldatu, aurreko aldian bezala oso sinpleak, hemen ere posteak kinbelarekin, bigak pasa egiten ziren, eta oso justuko egurrarekin. Eta barruko etxe bizitzan, batez ere gertatu zen ikuluak apartatzen joan ziren. Baserrietiken, batez ere bizitza partetiken kentzen joan ziren. Hormigoia sartzen hasi ziren, soleratan lehenengo, ikuluko soleratan, garbitzeko, eta gero poliki etxe bizitzetan ere bai. Eta etxe bizitze barruan, momentu honetan sortzen dira, gaurko egunean ezagutzen ditugun moduko etxe bizitzak, logelak pasillo batetikan, bakoitza logela bat, eta lehioarekin logela bakoitza, eta pasillo batetikan pasatuz. Eta bukatzeko, pare bat hitz bakarrikan, liburua ere horrela bukatzen dut, eta hitzaldia ere neko pesimista esaldi batekin. Eta da, azkeneko urte hauetan sekula baino lege gehiago egin dira babesteko. Nik lanetik, hasi nitzenetik, orain arte egin dira atea eta atea lege berriak eta berriak, baino gero eta baserri gehiago galtzen ari dira. Eta momentu honetan pila bat dago momentu kritikoan. Pila bat dago zerbait egiten ez baldin bada eta zerbait gizarteak pentsatzen ez badu zerbait, urte gutxitan baliodun baserri ikeragarri galdu egingo dira. Eta orduan hemen gogoratu nahi nituen bakarrik, hemen askoitite azpekin nik 40 urte hauetan ezagutu dituten baserri interesgarri batzuk galdutakoak. Askoitien adibidez Arangoiti, Kalpartzo, Lapatza, Susteta Goikoa, Txarloia, Oarte Torre eta Uxer. Eta hemen azpekin Errekartetxo, Etxeberri, Garmendia, Igartza, Olalde eta Otsaka. Eta inor galdera ibalden badukazute, ahal banuke erantzungo dut.